harriak pasamortua. Ez du lehiak udaberria usten, ez elurrak zuritasun. Bere sorterria neke susten du sustraiak handituenak. Ordutik ona, zenbat pensamentu zure herriarengan, bere tokiak, bere lekuak, bere mendiak. 2013an urriaren aurre, geroztik, zerraia batek zure askatasuna zapurtu zebat. Orduan, zenek ez eitzen dira. Orduak, hirurogei minutu baino gehiago dakate, zenek ez eitzen dira egutegiak markatzeran joguten zalenean. Baina egoera guztietatik atera behar da zerbait positiua zaten dana. Eta urte honetan ikusi duzu eta oso garrantzitsua da familia beti uki duzu albua. Hori da oso garrantzitsua da hori, mamindu duzu. Lagunak han uki duzu. Beti, astero juntzen ziren zure gana daulan astiak gero eta hurbilagoa zitzaizun. Eta gu hemen, azkenengo igandea, beti igeretxe ingen duen. Eta hori, guretako ere izan zen, gure harremana sendotu. Eta sendotasun horrekin, lortu dugu herri hau aldatzia. Horrekin egin dezan, uegon zaren tokitik ere, herriaren aldaketa honen partaide zu izan zarela baitare. Egun gehiegi guztira, aldiro bidaiatzeko, Parisera boiz darzira, baina maitasuna heldu, baiteke ainurrutira. Sufrimendua alere, luzatzen saiatu dira, baina aske izateko, zure unea hasi da. Zure zain jenden andoni, ongi etorri herrira. Zure zain jenden andoni, ongi etorri herrira. Denpori, beten eta hemen egoten mozaren izkaten badarokin egon. Vale, bueno, gabon da nahi.